Irteera Argiak disko berriak kaleratu berri duzu, zer eragin nahi duzu entzularengan diskonekin? Nahiko nuke entzuleak disfrutatzea kantuekin. Niretzako, asko zaindu dudan disko bat izan da bere atal guztietan. Heriotzaz, maitasunaz, bizitzaz hitz egiten duten kantuak dira, gai unibertsalak dira, baina, oraingoan nire intentzioa izan da azkenengo urteetan gertatu zaizkidan guzti horiek, emozio guzti horiek aurrez aurre begiratu eta horien inguruan kantuak sortzea. Beti ere, izenburuak dioen bezala argirantz egin nahi duten kantuak dira, baina saiatu naiz sortzen dizkidaten emozio horietatik ez egiten, ez? Eta horre niretzako oso prozesu intensoa da hori. Beraz, guzti hori entzuleak jasoko balu, ni pozik. Deserria bezain politikoak diren gai ez hitz egiten duzula, aipatu duzu, ez? Zenbaterainoko politikoak dira maitasuna, bizitza? Nik uste dut azkenengo urteetan gertatu den ziklo aldaketak niri bintzat lagundu dit nabarmen ikusten orain arte politikoak ez ziren gaiak oso politikoak direla. Maitasuna politikoa dela garbi dago. Arkitektura politikoa den bezala, edo aitatasuna politikoa den bezala, edo hezkuntza bera politikoa den bezala. Heriotza politikoa da, nola hiltzen garen, nola bizitzen garen, oso politikoa da. Eta bai saiatu naz, baita ere gai horiek hartzen, eta pixkat ikuspegi horretatik aztertzen baita ere, ezta? Birarekin hasi zara baita ere, kontzertu batzuk eman dituzu da, nola dijoa hori? Oso ondo, abuztuan sartu ginen grabatzen, grabaketa bukatzen duzu eta ematen du argia ikusiko duzula eta ensaioak hasten dira, elkarrizketak hasten dira, eta 3 kontzertu eman ditugu, Andoainen, Urruñan eta Arriagan, pasadan igandian, eta Arriago kontzertuaren ostean iruditzen zait hasi naizela pixkat orain Aldazberan, pixkat Durango pasa, eta nago desiatzen kontzertuak ematen jarraitzeko. Aurreko nire proiektua soka boskote batekin egin nuen, eta berriro ere bajua, bateria eta oso gustora hartu ditut, eta pila disfrutatzen ari naiz, eta desiatzen nago. Abenduaren 22an gara Victoria Eugenian Donostian, eta eguna kontatzen nago, Arajun eta kantua kantatzeko. Irteera Argi ez gabiltzala, badago argia azokan garrantzitsua da hemen ez, entzulekin egotea, zelako zuretzako ez hemen egon alizatea? Bai, lehen galdetzen zidaten baita ere, eta ni gogoratzen naiz oso txikian nintzenean etortzen nintzela ikastolatik, eta nire urteroko zita bat izan da, beti, ez dut uste inoiz etorri gabe gelditu naizenik, hasieran beti diskoak eta erostera, nire lehenengo disko guztiak hemen erosiak dira, eta etxean dauzkatena jarrita, eta ikusten dut, nire Durangoko azokaren konpren kronika bat ematen du, nire diskoen albumak, eta nork esango zidan orduan, nire diskoak aurkestera etorriko nintzala, eta gero badauka entzulearekin aurrez aurre hitz egiten duzula, jasotzituzu aurrez aurre bere sensazioak, publikoa asko eta asko oso zintzoa da, eta esate dizu, hau gustatu zait, hau ez zait gustatzen. Eta niretzako ederra izaten da hori, guzti hori jaso, eta gero egiten da, norberaren irakurketa. Eta hori zuzenean jasotzeko oso aukera gutxi egoten da, kontzertutan ez dago olako esparru lasai antzeko bat. Hemen egia da, jende asko dagoenean, ez duela azti handirik ematen jendearekin egoteko, baina sensazioa bai jasotzen dira, eta hori ederra da. Eta bazoegoekin momentu ematen hemendik irten eta bueltatxo bat eman, zerbait erosteko? Bai, egingo dut. Gainera etxian esan dizkidaten, nire seme-alabek eta amak eta zen nahi duten, eta nik ere fitxauta daukate hortik zeo zer. Eta gero beti gustatzen zait, ez ustean harrapatzen dudan zer hori, erostea. Nik normalean Gabonetako opari guztiak Durangon egiten ditut. Batetik urte guztian disfrutatzeko artelanak eta diskoak eta liburuak eta erosten ditugu. Eta bestetik Gabonetako zera hori resolbitzen dut 3 egunetan. Ariak eusten